Eguerdion eta ongi etorriak kristau fededunok. Urte berri on denoi. Salbamen historiaren barru-barruan eta sakonenean emakumea aurkitzen da. Giza izakeraren oinarrian emakumea dago, ama edo emazte. Jainkoaren historia barruan ere leku berezia du emakumeak. Salbatzailearen etorrerarako emakumeak irekiko du itxita zegoen atea. Historia santuan emakume baten jokaera izan zen erabakiorra. Emakume baten fedea, konfiantza, adorea eta ausardia. Jokaera hortan erakusten du bere buru jabetzarako duen eskubidea eta ahala. Bizitza bere eskuetan hartu eta baldintza berdinetan gizonarekin hartu emanean sartzeko duen duintasuna, nortasuna eta ahala. Maria Birjinaren amatasunez eman zenizkion gizakiari salbamenaren ondasunak esango dugu otoitzean. Kanta dezagun gure zorion hori eta eskerrona zutik jarrita. Zatozte kristalak bihotza posturik, zatozte guztiok belenera. Jaio den gure Jesus ikustera, jaunak urtu dezagun, jaunak urtu dezagun, jaunak urtu dezagun, auspezturik. Ardiak utzita, dako zartzaionak, zerutik deituak estalpera. Goazen gu ere, beiekin batera, jaunak urtu dezagun, jaunak urtu dezagun, jaunak urtu dezagun, auspezturik. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jesukristo gure jaunaren grazia, jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren elkartasuna izan bitez zuekin. Eta zure espirituarekin. Egu berri giroan urte berria astean, Maria jainkoaren amatzat ospatzera biltzen gara. Berak ekarri digu Jesus bere semea eta Jesusengan jainkoaren salbamena. Urte berriaren lehen egunean pozik gorez dezagun jainkoaren ospea. Gizon emakumeoi pakea eman digun jainkoaren aintza. Eserita abestuko dugu.
txikita apalbelenen, gure gaitz eta saminen kide gizaki eginik hemen. Aitza zeruan, aitza zeruan, aitza zeruan jaunari. Eta bakea lurrean gizonari. Eta bakea lurrean gizonari. Zenbat maitasun, zenbat erruki, benetan zara santua. Zuzara gure bake iturri, zuretzat gure kantua. Aitza zeruan, aitza zeruan, aitza zeruan jaunari. Eta bakea lurrean gizonari. Eta bakea lurrean gizonari. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Maria doatsua Virginia izanik ama eginez, gizadiari salbamena eman diozun jainkoa. Egizu, laguntzaile ere izan dezagula zure aurrean, beraren bidez lortu baigenuen biziaren sortzailea, zure seme Jesu Kristo gure jauna. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jainkoak bere zerbitzari aukeratu duenaren eginkizuna, jainkoaren izena eta izena batzar erdian adieraztea dela, esango digu zenbakiak liburuak. Dios es la fuente de toda bendición, y esta es el signo del favor de Dios, de su protección, gracia y paz. Escuchemos del libro de los Números. Zenbakiak liburutik, honela mintzatu zitzaion jauna Moisesi. Esaiozu Aaroni eta haren semeei, honela bedeinkatuko dituzue Israeldarrak. Bedeinka zaitzala jaunak eta zaindu. Agerde esaizula jaunak aurpegi argia eta erruki dadila zutaz. Erakutz diezaizula jaunak aurpegi gozoa eta eman bakea. Honela, dei egingo diote nire izenari Israeldarren alde, eta nik bedeinkatuko egingo ditut. Jaunak esana, Erantzuni jauna. agertu zure errukia, bedeinka jauna zure herria. Denok? Agertu zure errukia, bedeinka jauna zure herria. Erruki guta zoiainko bedenka gaitzazu, erakutsi guri aurpegi argia,
ezagutu dezan munduak zure nagusitza, entilerriek zure garaipena. Agertu zure errukia, bedeika jauna zure herria. Kanta bezaten nazioek pozaren pozez, herria justiziaz gobernatzen bai dituzu. Nazioak munduan zukidatzen, bedenka gaitzala jainkoak gure jainkoak. Agertu zure errukia, bedeika jauna zure herria. Gu baino haratago dagoen jainkoa onartzeak ez du gizakia gutxiagotzen, esango die Paulo Galaziarrei. Dios hace de nosotros hijos. Así impide que los otros hombres tengan la pretensión de ser nuestros amos. Escuchemos a San Pablo. San Paulo apostoluak Galaziarrei egindako gutunetik, zenideok. Garaia betezenean, bere semea bidali zuen jainkoak emakumeagandik jaioa, legepeko egina legepean zirenak askatzera, gu seme alabatzakoa argen esan. Eta seme alaba zareten seinaletzat, bere semearen espiritua bidali du jainkoak gure bihotzetara, aba aita deika ari dena. Beraz, aurrerantzean ez zara esklabo, seme edo alaba baizik. Eta seme edo alaba bazara, baita oinordeko ere jainkoari esker. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Maria, Jose eta aurra aurkiztu zituzten, eta Jesus jarri zioten izena. Askatzailea esan nahi du Jesus izenak. Askatzailea deitzen zion Israel herriak bere gidari Moisesi faraonen menpetik askatu zituenean. Ikusita entzun zuenean, poztuta alaitu egin zituen hartzaiak. Gizakia era guztietako loturetatik askatzen saiatzeko ardura eta erantzukizuna da kristautasuna. Askapen eta salbameen gertatuko alzaigu irakurtzera goazen evangelioa ere. Zutik jarri eta errespeto osoz jarri gaitezen Jesusi entzuteko bihotza irekita. Denok, aleluia. Aleluia.
azkenak diren egun hauetan, semearen bidez hitz egin digu Jainkoak. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik Aintzazu jauna. Aldi hartan, hartzaileak lasterka joan ziren eta han aurkitu zituzten Maria eta Jose eta haurra askan etzana. Ikusi zutenean, jakinerazi zuten haurra hartaz esan zitzaiena. Entzun zuten guztiak harriturik gelditu ziren, hartzaileek esaten zutenarekin. Mariak berriz, gogoan jasotzen zituen gauza guzti hauek bere bihotzean hausnartuz. Eta hartzaileak jaungoikoari aintzaka eta goraka itzuli ziren, entzun eta ikusi zutenarengatik. Haurra erdaintzeko 8 urrena bete zenean, Jesus ezarri zioten izen. Sabelean sortu baino lehenago, aingeruak izan zuen izen bera. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Alleluia, Kristau senideok, urte berri on. Egu berri eta epifania erregen festen tartean, erdi-erdian, urte berriari ongi etorria ematen diogu. Eta Elizak Mariari begira jartzen gaitu egun honetan. Mariak laguntzen digu bizitzan gertatzen diren gauzak modu egokienaz begiratu eta bizitzen. Gure kulturagatik, ohituta gaude gertakariak era objektiboenean irakurtzen. Horretarako egiten dira analisiak, azterketak, ebaluaketak, alor guztieten gainera. Ekonomian, politikan, psikologian, egia da baita ere interes ezberdinek bere eragina dutela errealitatea begiratzeko orduan, gure gustoak, interesak, politikoak, emozionalak eta abar. Baina errealitatea nola den begiratzerakoan, gure kulturan behintzat, objektibotasunaren bila ibiltzen gara orokorrean, guztio gainera. Eta ondo dago, ameskerietan ez ibiltzeko, hala da. Hala ere, ez da begirada hori pertsona izaten gehien laguntzen digun begirada, ez. Bada, begiratzeko beste modua askozaz ere izakoiagoa. Guztiaren azpian, aurkitzen den zentzua antzematen laguntzen diguna, edozein gauza gertatzen dela ere. Begiratzeko modua
landu egin behar da. Eta Mariak gauz guztia horrela begiratzen ikusi zuen. Ikusten ikasi zuen. Gaur entzun dugun evangelioaren arabera, Belengo portalean aurkitzen ziren guztiak, harriturik omen zeuden artzainek ziotenekin. Eta entzun dugu, Mariak berriz, gogoan jasotzen zituen gauza guzti hauek bere bihotzean hausnartuz. Dio testuak. Gauza bera egingo zuen bere seme Jesusekin biziko zituen egoera ezberdinetan. Behin baina gehiagotan entzungo dugu evangelioan Mariak hori egiten zuela. Gogoan jasotzen zituela danak, bere bihotzean hausnartuz. Bizitza irekia eraman zuen Mariak. Jainkoaren aiari zabalik errealitateak zekarren guztian, gauza onak eta txarren artean. Ez zitzaion bate erraza izango, baina fedez bizi izan zuen dena. Urte bat amaitu berria dugu. Zenbat gauza gertatu diren munduan eta gutako bakoitzaren bizitzan. Pasadan urte honetan. Mariak zuen begirada horrekin ikusteko gai ote gera. Zer aritu zaigu esaten Jainkoa gutako bakoitzari bizi izandako azken urte honetan? Zer aurkitu dugu inguruan eta gure barruan? Begirada hau ez da objektiboa, baina bai egiazkoa guregan. Zertan ibili naiz? Zertan pasa zait edo zertan pasa dut urtea? Ba dut eskerrak emateko motiborik. Zeini? Nola? Eta barkamena eskatzeko? Nori? Nola? Mariak gogoan jasotzen zituen gauza guzti hauek, eta nik? Honek egingo du benetan gureagoa pasa berri dugun urtea. Eta ja ez da izango beste urte bat bezala, ez? Pasadan urte hau propioa izango da. Bestalde, urte berria hasten ari gara, eta asmoak berritzeko garaia izan ohi da, halaxe da. Opa izan diogu urte berrion elkarri. Badakigu asmo batzuek ez direla beteko. Batzuk, loteria, segurasko ez da tokatuko loteririk gure artean. Edo sortiona, edo zoriona, ondo dago hori desiratzea. Baina sakon-sakonean gure barne egarriak entzuteko aukera aparta izan daiteke urte aldaketa hau. Zein da nire barruko beharra handiena? Bizitzako zurrunpilo guzti horren erdian, nire bihotza nondik nora dabil. Eta zein ote dira nirekin bizi direnen asmo sakonenak eta hauen egarririk handienak? Zer amesten dute? Zer amesten dut? Jainkoa ageri alda nire desio sakonenen artean. Urte berri hau izan daiteke bizi berria hasteko aukera berria. Jainkoari irekitzen bagara behintzat. Eta Mariak gogoan jasotzen zituen gauza guzti hauek, eta aurrerantzean ere, hori erakusten digu, nola bizi datorkeena modu berri batean, barrutik, irekiak. Baina ez gara geure buruari bakarrik begira bizi. Munduak aurrera darrai,
Eta guregandik kanpora begirada zabaltzeko aukera ere eskaintzen digu egun honek. Bakearen jaia, bakeari lotutako eguna da gaurkoa. Bada, bake eta justizia beharra munduko zenbait bazterretan eta herrietan. Badakigu gainera, badakigu. Gogoan ditugu, gerratea pairatzen ari diren herriak, familiak, hori ere egia da. Gaur, bart egindako festa guztiek ez dute estaltzen errealitate gordin hori. Eta ez da gogoan eta otoitzean izateko bakarrik. Aurten ere, gure ahalegina egin beharko dugu mundu zuzenago eta bakeago baten alde. Norberak ikusiko du zein modutan eta ze bitarteko dauzkan eskuragarri bakearen eta justiziaren aldeko bere lana egiteko. Hori ere zereginare bada. Hau ere Mariak erakusten digu, ingurukuen beharrei adi egonez. Urte berri ona izan dezazula ospatzen diogu elkarri. Desio ona da. Baina bada desio oraindik hobea gure fedearen barruan. Eta hori opa diogu elkarri lehen irakurgaiari helduz. Gogora dezagun. Bedenka zaitzala jaunak eta zaindu. Agerde zaizula jaunak aurpegi argia eta erruki dadila zutaz. Erakus diezazula jaunak aurpegi gozoa eta eman bakea. Zer hoberik hau baino. Hala izan da dira. Zutiturik egin dezagun gure fedearen etormena. Sinisten alduzue jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinesten du. Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginiagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Sinesten du. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza? Sinesten du. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Senideok, 2025 urte berriaren hasieran, eska diezaiogun jaunari munduko herri eta gizon emakume guztientzat errukia. Eska dezagun jainkoaren bedinkazioa, jainkoaren bakea. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Gizon emakume guztien alde, gaur hasten dugun urte honetan, jainkoaren erruki gozoa dastatu eta pozi bizi daitezen.
eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Jesu Kristoren Eliza osoaren alde, Francisco Aita Santuaren eta Gotzainen alde, Kristau guztien alde, Jainkoaren errukiaren testigu izan gaitezen, geure poz eta konfiantzaz. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Urte berriari hasiera, gerran, sufrituz, gaixorik, bakardadean eman diotenen alde. Beren saminetan ez dezaten barruko indarra eta itxaropena gal. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Urte honetan, gertakizun bereziren bat biziko dutenen alde, jaioko diren aurren alde, ezkonduko diren bikoteen alde, apaiz edo erlijioso egingo direnen alde. Jainkoak bere bedenkazioz babestu ditzan. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Gure jainko eta aita, entzun gure otoitza eta bete gure bakea ametsa. Eman gizon emakume guztiei biziera pozgarria, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Orain denok kanta dezagun agurrama errukiz betea. Denok. Agurrama errukiz betea, jainkoaren grazizko lorea. Itxaropen ustelik gabea, alma pozez jainkoak asea, zu Maria. Gizadian aurrik ederrena, Virginetan garbiz garbiena, zu amarik maitagarriena, aunaren ispilu argiena, oi Maria. Agurrama errukiz betea, jainkoaren grazizko lorea. Itxaropen ustelik gabea, ama pozez jainkoak asea, zu Maria. Egin zaitu jaunak miragarri, autu zaitu mirabetzat Mari, aukeratu Andres zoragarri, zerukota lorreko mirari, zu Maria. Agurrama errukiz betea, jainkoaren grazizko lorea. Itxaropen ustelik gabea, ama pozez jainkoak asea, zu Maria.
Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Hoi Jainko, zuk ematen diezu hasiera asmo on guztiei eta zuk dituzu burutzen. Jainkoaren ama santuaren festaburu honetan eskatzen dizugu, salbamenaren hasiera pozik ospatzen dugunok, irits dezagula egun batean salbamen horren betea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunakan dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, Jainko ahal guztidun beti ereko horri. Eta zu bedeinkatzea eta gorestea, Maria beti Birjina doatsuaren amatasuna ospatzen dugun egun honetan. Berak sortu du Espiritu Santuaren egitez zure seme bakarra, eta birjintasunaren ederra galdu gabe, berak eman dio munduari betiko argia, Jesu Kristo gure jauna. Honen bitartez, aingeruek zure handitasuna goresten dute, zerutar espirituek zure ospea adoratzen, eta goiko serafin doatsuek zuri auspez agur egiten, postasun berak baititu zerutar guztiak elkartzen. Onarrezazu jauna haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Santu, santu, santua, direko ziren Jainko jauna, zeru lurra beterik dauzka zure diztina, osana zeruko jenetan, bedenkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeruko jenetan. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztio askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa,
Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur hemen bildurik, Maria Virginiak munduari salbatzailea ekarri zioneko garai egun santua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haieken batean gorets zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez honekin eta honengan. Amen. Zure jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean. Ospe eta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emakuzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzazu ziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin.
bakea elkar. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mundoko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mundoko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mundoko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Jauna, ni ez nahi, Señor, zunere etxean sartzen. Baina esazuz bada. Jauna, gure jainkoa, bedeinkatua zu. Kanta dezagun. Jauna gure jainkoa, Bedeinkatua zu. zeru lurren egile, Bedeinkatua zu. guztien salbatzaile. Bedeinkatua zu. Gure jabe zarata, Bedeinkatua zu. Gure jabe zarata, bedeinkatua zu. Jesus jainko semea, Bedeinkatua zu. gure gatik izara, Bedeinkatua zu. aitak biztu zaituta, Bedeinkatua zu. gure artean zaude. Bedeinkatua zu. Gure artean zaude. Bedeinkatua zu. Espiritu Santua, Bedeinkatua zu. bizian bizigarri, Bedeinkatua zu. ozen maile bikaina, Bedeinkatua zu. balkoetan pozgarri, Bedeinkatua zu. Malkoetan pozgarri. Bedeinkatua zu. Egin dezagun otoitz. Jauna, pozik hartu ditugu sakramentu zerutarrak. Egizu, Maria beti Birjina doatsua, zure semearen sortzaile eta Elizaren amatzat aitortzen eta goresten dugunok, laguntza izan ditzagula betiko bizia lortzeko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Mariak bezala, Jesus askatzailearen oroipena
bere bihotzean gordetzen eta indartzen du Eukaristian biltzen den kristau elkarteak. Jesusek lotuta bizi direnen alde egin duen askapena gogoratzen eta biziarazten du Eukaristiak. Horixe gogoratu dugu gaurko Eukaristian. Orain, guztien askapena da gure eginkizun eta helburu. Ez aspertu saiaketa eder hortan. Askatuak eta salbatuak sentituko alzerate zuen eguneroko bizitzan. Besterik ez, agur eta urte berri on guztioi. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoazte jauna